Uribe Kosta mailan lan egiten duen taldea da, adin eta perfil desberdinetako talde irekia, eta gure helburu nagusia urbanismo eredu basatiaren aurka eta hirigintzaren inguruan lan egitean da, eta gure bizitzako arlo guztiak zeharkatzen dituen problematika honi aurre egitea. Egia da eguneren errealitatea eta ibilbidea ulertzeko ezin dugula ahaztu honek aurretik zozer eduki dagoela. 2007an Getxon eraikitzeko ziren 8.000 etxebizitza gelditzea lortu zen manifestazio jendetsu baten ostean eta herri mugimendu potente bati esker. Gero, PTP-aren kontrako asanblada sortu zen eta horren ostean Ibarbengoako geltokian eraikitzeko zen parkinaren kontra egiteko Tosu Betirako taldea sortu zen. Tosuk lortu zuen mobilizazio puntu altu bat, kapital sozial eta politiko garrantzitsu bat biltzea, eta ez bakarrik hori. Lortu zen elkarbizitza zentroan jartzea, bertan ibili zirenen arteko zaintzak lantzea eta harreman sare potente bat sortzea. Eta hori igual izan daiteke egunek daukan erronketako bat. Eta gero, bai gaudela momentu honetan zentratuago egiteko potenteago batean, dela Uribe Kostako errealitatea hausnartzea. Errepasatzea, ikustea zer nolako proiektu dauden, PGU-ak aztertu eta horren inguruko hausnarketa bat hastea. Bai, arriskuan dauden guneak identifikatuz, baina baita eta hori garrantzitsutzat jotzen dugu, ematen diren proiektu alternatiboak ikustaraztea, zer nolako egiteko dituzten eta horiek baloren jartzea. Gazteoi guzti honek bereziki eragiten gaitu, alde batetik etxebizitza bat lortzeko eta horretan gure bizi proiektua garatzeko eskubidea ukatzen zaigulako, eta gainera gazteontzako etxebizitzak eraikitzea aitzaki bezala erabiltzen dute espekulaziorako, eta gero hori benetan ez da egia, eta gainera eskualdean etxe huts mordoa daude, eta horren ordez eraiki nahi dute, eta benetan horiek ez dira guretzako aksesibleak edo. Eta gero gainera beste aldetik bizitza atomizatu edo sektorializatu nahi dute, arlo guztiak banatuz, alde batetik ez, kotxez joan Mercadonara erosketak egitera, Bilbora joan behar izatea lan egitera, eta horrek gazteok individualismora bultzatzen gaitu, eta horrela gure arteko saretzea zailtzen dute. Eta horregatik eta beste bizi eredu bat posiblea dela badakigulako sortu da gune kolektiboa.